Atxalde honan ongi edorri, denik eta bi. Ez diazu arraixa utzi, honako hitz arraistasun da. Bueno, bai, nire zehar pixat izango da kontatzea zertan datzan proiektu hau. Hain zuzen ere, bueno, Orekatekiz taldeak irabazi dula esan dugu, egia da guk Orekatekiz, bueno, gure taldea dela, baina taldeaz gain baditugula ere beste egitasmo batzuk, ezta? Eta urteak dira horrelako edo antzeko egitasmo baten atzetik genbiltzala, ezta? Horrelako esan nahi dut, espazio bat non kokatu gure proiektuak egin, garatu, erakutsi, bueno, ensaio leku, taller, laboratorio, bueno, pixkat, hemen ikusten dezuten honen antzeko zerbait, ezta? Egia da ere, bueno, proiektu horiek normalean ez da Usurbilko udala etzen izan aurreneko atea jo genduna, egia da, bueno, Orekatekizek aurten 20 urte egiten ditugu, Oreka XX proiektutzat hartu dugu aurtengo txokoaldeko proiektu hau, ezta? Eta bueno, beti jo izan dugu, bueno, espazio konkretu batzutan burutzen, baina garri egin dukan, azkenean proiektuak izaera bat dute, baina espazio berak proiektua moldat arazten dute, ezta? Eta bueno, txokoaldeko kasuan argi geneukan, sartu. Egokitu beharra zeukala espazio honek eskaintzen ditun aukeretara eta ere ditun baldintzetara, ezta? Eta horrexegatik, behin lekua ezagututa eta behin bai udalak eta txokoaldek eskatzen zuen horri begira, guk oinarrian hemen gure eguneroko lana burutuko dugu. Egia da gure lana ez da tornilloak egitea, ez da gauza bakar bat egitea. Gure lana beti oso anitza da, jende askorekin elkarlanean ibiltzen gara, bai dokumental ingurukoan, musika inguruan, abeslariekin, dantzariekin. Orduan, gure egitekoa oso anitza da, eta espazio honek egin batean, ez guztitan, baina egin batean eskaintzen digu aukera lan hori burutzeko, ezta? Orduan, lehenik eta behin txokoaldeko txalaparta txokoa hori jarri diogu. Iruditzen zaigulako, espazioa ondo hornituta dagoela txalapartaz materialez, hain zuzen ere, guk 20 urte hauetan egin dugun lana, laboratorio edo ikerketa lan asko egonda. Ikusten dituzu harriak, egurrak, tututofonoa, karretila mugikorrak, pitak, hegoaldetik ekarritako pitak, kartezko tuboak, hauek ez dira baratzen ibiltzeko, hauek musika egiteko tresnak dira. Pixka bat guzti hori nunbait elkartu, eta iruditzen zaigu txalapartariak, hemen leiho bat ireki behar degula txalapartariak izan dezaten leku bat nunbait normalena da norberak bere leku eukitzea eta bere gustoko zea. Baina zergatik ez aizu, saio bat itea jungo geha txokoaldea, hau irikita dago, materiala eskura dago, inork ez du ibili behar ekartzen ez dakitzen, hemen dago materiala, eta pixka bat ikasi nola egiten dezute, espuma hauek nola daude lotuta, harriak nola jartzen dituzue, kajetan nola sartzen dituzue, nola bidaiatzen dezute. Gu pixka bat gure praktikotasun horretan gauza asko garatu ditugu, erutzen zaigula txalapartarietzat orokorrean interesgarriak izan daitezkela, ezta? Beraz, aurreneko puntoa edo aurreneko eskaintza litzateke txalapartariei leiho iriki hori, ezta? Edo txalapartarientzat txoko bat. Bigarren eskaintza litzateke sorkuntza prozesui leiho iriki bat. Honek esan nahi du, guk askotan ikuskizunak egiten ditugu, nomada, kostoak, erritmo, hibrid, orain dela gutxi. Eta horiek ikusteko aukera dago beti antzokian, ezta? Lekuia, esan dezagun produktua edo azkeneko hori ikusten dela, ezta? Baina nire oso interesante iruditzen zait proiektuak eukitzen duten, proiektuare bukatu baino lehen eukitzen duten fase horiek, ezta? Gaina orain gero eta modan dago, ezta? Sukaldariak nola sukaldatzen duten, ez dakizan nola egiten duten, pixka bat hemen ikusgai jarri dezakegu ez egunero, baino baitarteka esatea, begira, prozesu hontan egia lanean eta momentu hontan egia, eta etorri dira ez dakin nondik eta elkartzera goaz, eta
hori ikusteko aukera bat, oso modu informalean, hori ez da izango gauza bat prestatua, baina eske ala izatea nahi dugu, ez dugu izatea nahi gauza baina bukatuta dagoena, baizik eta prozesu berak ezagutzeko modu bat, ez da. Eregia da, sorkuntza prozesuetan jendeak ez daki oso ondo nondik iristen diren gauzak, eta gauzak iristen dira eguneroko lanetik, eta eguneroko lan hori ikustea interesgarria da, oso eskura dagoelako, edo nor jarri daitekelako hortan, gero da nola bideratu hori eta nola baina hori erakustea iruditzen zaigu interesgarria da, ezta? Orduan hori litzateke bigarren eskaintza. Sorkuntza, hemen burutzen ditugun sorkuntzei, pixka bat, eta hemen ezin ditugunak erakutsi, pixka bat hirugarren puntu hori litzake, ez da, pixka bat txokoaldetik ateratzea. Usurbilen zutegin, edo ikastolan, edo ibili izan du gera, eta pixka bat da, hemen egiten dugun lana, han erakutsi alizatea. Iaz, adibidez, bi proiektu landu genitun hibride da, tosta, eta bi proiektu horiek dokumental bana dute, eta hori, adibidez, hemen pantalla bajarri dezakegu, baina txukunago izango da, kulturetxean, edo botatzea dokumentalak, eta han aurkeztea. Orduan, nolabete hirugarren eskaintza izateke pixkat hemengo lana beste lekuetara eraman, ezta? Oain ikusi goiko zentrokoak ere etorri direla, beraiekin pendiente dugu bisita bat, ikusi dute dokumentala, eta galdera deixente prestatu da ditu, eta pixka bat gaur honea etorri zatezuek, durango batean igoko geragu, ikastolan ere dela hilabete batzu susikin izan ginen, horrelako pixka bat hori, ez da, ateratzea hemendik eta beste tokitara jutela. Eta laugarren eskaintza pixka bat iruditzen zitzagon txokoalderekin lotuagoa izan behar zuela, ez da, gu hemen hau ez pixkat lehen galdetu diatenagatik, hau ez da izango kulturetxe bat, hemen ez ditugu ekintzak antolatuko, programatuko, ez hemen gure lana burutuko dugu, eta gu nahi dugu lan horren bitartez, nola biteko, interakzio bat sortu, eta lan horrek, ate hori irikita eukitzea beti, eta etorren nahi duenak eta interesa daukanak horren berri jakitea, ez da. Baina gero txokoaldire begira ikusten genuen, nola ere gu hemen egoteak, guk 20 urte hauetan material argiak egurratuak, horrez gain ere, material teknikoa ere bildu eta badegu gaur egun, ez da, orduan pixka bat txokoalderi bai eskaini nahi diogula, momentu enten ikustezu pafleak, eszenarioa, mikrofonoa pixka bat, behar diren hemen ekintzetarako eta behar den material tekniko hori kontatzeri dutela hemen dagoela eta nolabait ere irikia dela gure eskaintza hori, ezta? Orduan labur bilduz pixka bat lau eskaintza egiten ditugu, bai? Litzatekena txalapartarientzat txokoa, sorkuntza prozesuak, hemendik ateratzeko eskaeren baitan herrira ateratzeko gure disposizio hori, eta laugarrenik pixka bat material esaten dute betela, esaten dute espazioa, esaten dut txokoaldeko herritarrei dudik gabe irikia dagoela eta tala izatean eko menukila, ezta?